Jada ikusiko zenituzten herrian zehar, bi mini garbigune, Sasietarekin batea elkarlanean egindako proiektu bat izan da. Eta helburua da pixka bat, egunerokotasunean etxean sortzen zaizkigun hondakin berezi horiek, azkenen garbigunera eraman behar ditugunak, traste txikiak direnak, herrian baita ere uzteko aukera izatea, ez? Ikusten ez den bezala, etxeko tresna elektriko txikiak bota daitezke, baita ere kartutxo, tinta kartutxoak eta tonerrak eta bar, gero baita ere plastikoa, baina ukiontzi horian botatzen ez ditugunak, eta baita ere, beste etxe tresna batzuk, ez? Erabiltzen ditugun kazuelak, zartagiak eta bestelako elementu batzuk. Orduan, aukera ona da, ez? Azkenen gainera kotxe hartu beharrik izan gabe, herrian zehar 2 puntutan daude, hemen Tximistako gune honetan, eta bestea Foruen pasealekuan dago kokatuta, hotel pare hortan, gutxi gora bera. Eta ideia hori, ez, herritarrek alternatiba bat izan dezagun, garbigunera joan behar izan gabe horrelako gauza txikiak berziklatzeko, ez? Azkenen, bereiztu eta berziklatu ahal izateko.